Bueno, lehendabiziko platera pentsatzen dut izango diala xixak eta hilarrak, ezta? Bai, prestatu behar dugu, xixak salteota hilarrakin eta pure patata eta holako platera. Pixkanaka hori dana. Osagaiak izango dizkizuet. Patata purea, urdaia espikoa, hilarrak, arrautza eta xixak. Hasteko hemen hasigia pixkat Hilarrak aletzen eta nahi baduzu segi. Segituko, hori da. Eta guk empleatuk behar ditugu, hemen ikusten dezuten bezala, hemen batzuk ja oso handi etortzen dien, baina guk erabili behar dugu txiki hauek. Hori da. Hemen ere, pixkat separatzen badugu, zure lana. Hori da, ondo. Eta gero, hau hilarra hauek egozin behar dugu, hemen uretan, baino jarriko dugu koladore hontan, hemen jarri, hau irekitzen hasten den momentun, sartuko dugu barrun, eta minutu bat gutxixigo eukiko dugu, eta gero hortik atera. Berak bere testuria eta eukitzeko zeren hau zuek, hau probatzen bat dezute hola, hauan sartzen duzu eta ordinikan. Kriston saborea ematen dizu, eta ia inda etortzen da, oso txiki edielako. Hori da, ondo. Orduan, bitarten hemen prestatuko dugu. Orduan, olio pixka batekin hemen, hau pizten badegu. Lehendabiziko xixak izango dira, ezta? Azokan lehendabiziko xixak. Lehendabiziko xixak. Hau, guain azten die, guain udaberrin, azokarako ze momento ona, Bo, azokarako guainek, barazkientzako eta udaberri eta gero ontxok eta etortzen dien azokara juten zea... Gustu ematen du, Gustu ematen du, usaile, kolorek eta goizeko lako egun baten igual agertzen bada, oidek, kriston espektakuloa. Temperatura ona eta, berta urreatzeko ere. Fresko hoi eta produktu guztiko oidek espektakuloa. Ez uban, ez dezunean, asteazkenetan izaten da feri eguna eta azoka eguna, orduan taberna goizu irekiko zu, ezta? Bai, hombre, ja goizeko zazpitetan sortzetan ja martxan gare. Hori asteazkenetan bakarrikan, ezta? Bestela asteazkenetan. Jendea, normalki etortzen da batzuko saltzea, gero pintxo jatea, eta amaiketako aitea. Bai, baserritarrak askotan igual montatu zea, saldu orduena mostradoria, eta gero... Ni txikitan gogoratzen naiz, movimentu zegoela azokan, ez? Bai. Eta etortzien baserritarra guztik etortzen ziren ordizia, postue montau eta martxan jarri, Andrea saltzen, eta beak tabernan. Amaiketako aitea. Bueno. Ni gogoratzen naiz, oporretan eta plazan bertan, ordan etortzen ziren arkumek eta oilok eta hola. Karo, kriston momentuen eta etortzen ziren arkumea ez baluntzen saltzen, etortzen ziren amaiketako aitea eta arkumea portalen bertan uzten zuten. Bertan, Eta nik goien, eta eta hori zan ere despertadorea. Bira. Kuriosua, hor jarriko dugu urda ezpikoa. Utziko dugu, beste zatiba jarriko dugu. Hoi da, utziko dugu kuruskatzen, gero atako dugu eta gero gainetiko lapixua botatzeko. Utziko dugu gaur zaude, bereziki mantala ekarri dezu, batzuk mantala, besteak mantala, azoka, ordizia. Ogandala 2 urte hola izan zen, 500 garren... Bai. 500 urte azokakin hasi zinaztela, ezta? Hori da. Hori da. Haizu, garaia oantxe azitzen da hilarrakin, ez? Eta harritzen hauena da, ze alea ondik jaten. Nik uste dut aurten dana lentsuago datorrela. Bai. Aurrek urtean, hilabete berandu. Eta aurten, izaten du, hilabete lehendutik. Hau aurreko hilarra die eta oso handidar, Guk erabiliko dugu txikinak. Baina txikiak iteko. Hauek ere, nola... Kanikak ematen dut, kanikak. Hau postak. Malkoak, euskeraz bakizu. Hau xixak, hola? Bai. Ne guztaizait tamainoko xixak, Bai, hori da. Ikusteko. Beste jartzen bat zute oso txikik eta dana oso txikie jartzen badeu, generoa ikusin behar da. Ikusin behar da.
Arkeo Hau momentu. oztu ingo da, eta fruskatu ingo da. Ba, hori utziko dugu. Mantala poliki, Oso borita, bai. Eta hemen behian jartzen ditu. Gaurko... Aproposa. Bai. Hemen 5. urtea. Hau gaurko programa bukauta gero, errolatu ingo zu. Bai, nahi errol. Bai. Hombre, Ondo ondo. portatu zeatar nekin. Ondo. Hori gaino gandikan pare bat egun falta zaizkiula. Bueno. Eta hemen, esne pixka batekin, Bai. jarriko dugu patata purea. Horrekin nahiko, hola. Bai. Patata purea gogoratu, ez dakit, astelena o asteartean egin genuen hemen bertan, eta pixkat esplikatu zazun nola, berdina, hori da. Jarri genuen, esne gaina pixka batekin, gurine pixka batekin, Bai. eta gero patata. Oso ondo txikituta patata. Bai, hori da. Bai. Gatza. Lasai utzi, eta gero birrindu, eta listo. Hori da. Hori da. Bueno. Hau ja, prest. Bai, alderdi honetan uste daudela txikillo. Ez que, klaro, Ui. txiki-txikiak ez dira, eta orduan, hauen, dintzen hasi berko du. Bai, handi jenako daken du. Bueno, Listo. honek listo. Antxe jarri ditugu. Hau egoziko ditugu hola. Demora oso gutxi behar do. Bai, Uretan hola jarri. ura za makikatza o ura bakarrikan? Ura bakarrikan. Gero Ura gatza, bakarrikan. eske oso fine da. Hau gero bere urreazpikokin eta gero puntu emango dio. Bai, bat bestiekin, Gorringoari gatz pixkat ere jarriko diogu. Bai, Hau da, hola, golpe txiki da ematea, Mhm. eta nahiko. Listo, zapore dauke. Nik gustatzen pixkat... Al dente. Bai, al bai, dente, eske hori oso da. biune geratzen bada gero bere azala eta juniten zaio, eske hau ja, hor, hola utziko du bere berotasunakin, eta Vale, ja. ondo. Bai. Hemen pixkat pasatzen badeu, Vale. primeran. Eta guain. Vale, hola. Eta jarri dezakegu ja, hau nola salteatu inbarret, momentu baten oso bera eta atera ingo dut. Vale. Hau oso... Gordinik Xixak anatu zati bat. Eh? Zati bat gordinikan, izan dezu bezala. Bai, hoi kriston zaure hona, oke? Bai. Vale, honekin, Bezala gaur egun azoka bezala zu ezazte referente, bastien igual xixak, lehen da biziko xixak eta dano jakiten dugu, zan ezan provintzikoak, bai. zenbatean dago xixa, oza, referentzi bezala presioa jartzen da horrela, Bai, urrengo gaur egun egunen, markatzen du, bai, periodiko honeta agertzen da, ze presio hori da, induten, eta nobedadiak, dana, Hori da. hori da. karaiko Osea, gaur produktok, egun, eta hoi. esango genuke, azoka presio aldetik handorla, behan markatzen duen Bai. azoka badala, ezta? Bueno, hau ingo duna eta patata Bai. krema hau, Bai. jarriko dugu, hemen, Mhm. Bai. Gero gorringoa erdin jarriko dugu, Arroz gorringua, ezta? bai. Eta sartuko dugu segundu batzuk mikroondasen. Bai. Gorringoa berotzeko. Bai, temperatura hartzeko. Hoi da. Bale, arki da. Gero saltuatuko dugu Bai. hau. Ze arroz gorringua ze joku ematen dion gauza Eh? honetako, ezta? Bai. Bai. Hau baserriko gorringoa, Baserrikoa, bai. Baserrikoa, Baserriko arrotza. kolorearekoa, ezta? Otore, Hombre, platera merezi du. hori da. Eh? Bai. Bai. Venga. Hau jarriko dugu hemen, Erdi-erdian. erdin. Hola. Eta esan zuen bezala, tak, ikutu bat, Ikutu bat, gorringoa berotzeko bakarrik mikroondasen. erki. Vale. Bain bitarten, Hau listo. vale. Hau berotuta gero, hoi aukiko zu ja. Hau salteatu, Bai. hoi epeldu balin bada. Bueno, esto berua. Esto la berua, ez trapua. Vale, Listo. perfecto, hori ja Perfecto, epela da. Vale. Eta jarriko dugu. Jarrak, Guain kompletatzeko platera. Hemen dauzko hilarrak. Hemen dauzko urda ezbikoa. bai, Kutsara bat. Hemen. Txone, euki hor momentun hau segundu baten salteatu ingo dugu. barruan eukitzen Bai, aizu? bai, euki hor. Hori da. Bero aukitzeko.
hau igual gatza pixkat jarriko diogu, honei. Holaxe. Hola. Bai. Horreire bai. Bueno, orduan ja monta bengo du platera. No, pixkat, jarri mentrakoa, Vale, holaxe. Hola. Eta ba. Hori ikusteko pixkat, Bai. dana, platera. Gero. Ziona, dezietzen okorratzeko. A ver, xixak. Vale. Horriko gorringoak ematen ez daola, baina hor dao, da sorpresa. Ba. Holaxe. Hola. Eta, azkenekoa, hau gortu indaia, Bai, hola, kurruskatuta gelditzen da Hori gero, da. eta beak azken ikutuko gatz puntorik ematen dio, ezta? eta nola sartadetik pasatu deurre azpikoa. Bai, indartu egiten da, bai, potentziatu bai. egiten da. Vale. Hortxe, listo. Hortxe, listo, Bai.